Hemen jarraitzen dugu Zurelako butaka saioan eta dagoeneko Operación Kontxa izan badugu izpide, orain beste filme bat oso bestelakoa esango dugu eta dagoeneko atzokoan Zinemira saian estreinatu zena. Non filma da, ez euskaraz, eta gurekin ditugu filmaren bi sustatzaile nagusiak batetik Simon Fuchs. Bai. Ongi etorri. Mieske. Eta bestetik Inaut Castañet, baita ere kaixo, eta ongi etorri biei. Mieske. Bueno, aipatu dugu lehen estreinaldia eta bueno, luzatu egiten dira egun horiek, nola zaudete gaurkoan, gustora, lasai, atxeden hartuta? Atxedena ez, nekatuta pixkat, baina gozatu dugu atzo eta kapturera. Bai, nik aurpegi hona ikusten dizu esimun, ondo zaudete? Bai, kirolariak ire biak. Bai. Luzarokoan ere meiteko moldean. Aipatu dugu, atzo estrenatu zenutela, atzo aurkeztu zenutela, Harrera, zer nolakoa izan zen? Jendearena? Bai. Gero, gu ez gira jendearen representatzaile ofiziala, eta ez gira batere objektibak. Oso ona, oso ona, eta ekin noizan. Uztut, jendeak ez duela olako zerbait espero, itzuiten nora zerbait, eta gure filma normentatik at doanez, bai artistikoki, bai ekonomikoki, bai egiteko moldeetan, orduan jendeak hartzen nuri sorpresas. Behar ba, jendea bat ez da sartzen, behar beste batzu bai, baina egon diren guztiak, hartu gazta puska bat, txorizo puska bat ondoren, eta jendearekin, publikoarekin, edo ongut jagoa, eta hoik, ez dakit noizan, zin psikatora agitua, pari egin dute, eta gozatzen da. Horrek zuei sortzaile bezala lasaitzen zaituzte behin aurkeztuta, alegia, esatea, bueno, behintzat, harrera polita izan. Lasaitu bai hone egiten du, beti, bai, ukaitea jendearen ba, sentimendua, eta bai, atzo ukan dugu, lehen aldikoz, eta nik uste sentimendu hona dugula, beste hiru gelitzen dira, proiektzio eta ikusiko. Gero artisten izaera berez lasai izaitea, ez da hain artista eta lasai pizatik konpikatora batera izaitea. Bai, bai, bai. Eran bateko zaila, baina bueno, lortzen dezuela nik uste dut. Bai, uste dut. Bai. Bueno, aipatu behar da, eta dagoeneko zinemaldian aipatu dugu askotan ekoizpenak badiru gutxirekin egindakoak iristen direla zinemaldira, asko dela hori, zuen kasuan ere baliabide gutxirekin desente egindakoak zarete, nolakoa izan da lan egitea, ba bueno, lau gauzekin eta aurrera ateratzea halako istorio bat. Gurea oso gesa zen, ez genuen dirurik. ez da komplikatua izan ekoizpena, ba genuen diru pixka bat epakatzeko zera otorduak, lo egitekoa eta janariat, eta ja, eta ukanduko suerte handia, zer kriston almenak ukan ditugu dirurik ez, eta kriston almenak bosteun biztanle, hiri oso bat gurekin martxan, ospitale bat, gauza asko, etxe bat, eskola bat, eliza bat, jenden etxean grabatu, gero ukan ditugu kriston laguntzak, zinegile handienak, etorri dira gure laguntzeko, hau martxan jartzeko, muntatzean berdin da, erakaslea da femizian, beraz eskola handienean, ezera Frantzian eta Suizian ere baita, argian ere, ukan ditugu kriston laguntzak, kriston almenak, eta oso erresa zen negoziazian, ez gu deus. Eskatu nahi duzuna, baina deus ez dugu eskaintzeko, eta hau gidoi hau da, badugu kafea, gure erriko gazta, eta ja, hori zen. Horrek esan nahi du, lagun onak dituzuela eta lagun onak zaretela zuek ere. Edo, bai, behar bat, gero nik uste dut simpleago ez dela pasatzen hortarik, laguntasunaz asko hitz egiten du filmak ere baita. Horregatik. Baina, da, ere uste dut, abentura baten aukera bat zen. Hor, etzen esaten al, bai, baina diru hori behar dugu berriz eskuratu, orduan behar da egin hola edo hola, ez genuen mugarik egin dugu, nahi genuen filma, ahal genuen bezala, ahal bideak noski, diruak noski mugatzen duela egiteko moldeetan, baina ideiak ez ditugu mugatzen. Aipatu zu herri hori ez izan duzuela zuen ez zerbitzora, baizik eta laguntzaile bezala. Nolatan aurkitzen duten herri hori eta nolatan jarrizen duten martxan dena? Han bada elkarte bat, derrière le hublot deitzen dena, eta Simon eta Le Petit Tap de Pain askotan lan dute elgarrekin. Eta aski naturalki, uste dut aipatu zutela gaualdi batean, hola proiektua, bazutela proiektu bat, fikzio bat egiteko, eta hola sortu da. Eta berak rezibitu baitu, joan gira zomat aldiz ikustera, zeren behar genituen mila gauza, ezan duzu bezala, ospitale bat guzti, eta berak kontaktu guztiak zituen, eta biztanleak sartu gira gurekin proiektu horretan bere ala, azkenean. Bai hori da ez, azken batean ere biztanleak ere agertzea filman, bat egitea zuekin hori ere izan behar du oso aberasgarria ez, emaitzari begira.
Bai, gero ez dugu distentzia hundirik, gure obgarekiko oroa, baina guk uste dugu baietz egiteko moldeak eta de, on, produktua bukaeran lotura bat eukidezaketera. Gero bat dira, egiteko molde oso itxusiak eta kriston filmak eta dituztenak ez du, hori batak ez du besteak kentzen. Baina guk hasteko hola eraman nahi dugu bai gure artea, bai gure bizitza. Zerbait pixkatera ikitzailea eta segiatzea asmatzen, nola gaur egun egiten dugun oraindik artea, eta nola lotu likuetako preokupazioekin, ahangurekin. Piskat hori, zein da bidegurutzea artisten preokupazioak eta lugalde baten ahangurak. Nun dira lotzen, eta olako filmak eginez, bajo atxementan dira bidegurutzeak zen jenak, badu espresatzeko posibilitate bat, eta erraiteko posibilitate bat munduari zer bizi duen, nola bizi duen. Historioan barneratuko gara pixka bat, ezagutzeko eta zertzela da horiek ere jasotzeko. Bueno, ipatu behar da langile talde badagoela oinarrian, eta orain bat katramila eta hain bat kontu sortzen direla. Zer da kontatu aldu zuena, sinopsi labur batean filmak kontatzen duenaz, baina noski, aipatu bezala bukaera aipatu. Bukaera salatu gabe, saietako nahi zesaltzen bukaera. Ez da, zaila da, gauza asko gertatzen da film horretan, baina esango izutola sinopsia hasierako hasiera, nola gertatzen da, hasten da, bukaera batekin, lantegi bat, izten da, eta ikusten dira jende batzu oso kesu, horien artean, ez direlako ados, izen petrutakoakin, Europa guztian bezala, leku guztietan bezala, izen petzen da zerbait, plantxozean bat, baituzte, zera, primak gero joan kanporatu egiteko, ez espero bezain bat. Ikusten da hori da, ez da kasik oso labura da momentu hori, zen denek ezagutzen dute egoera hori. Eta gauean, sartzen da, ospatzen dute alaik ere hori, esateko ja, gutxinez amaitu da, eta sartzen da bikote bat gauean, beren hiru aurrekin, eta sartzen dagoan barute jendarmeria kontrol bat. Eta hori da, urtzanta hori, gehiegi dagoen urtzanta txiki hori, eta ordan nik antzezun dan zera pertsoniak esaten du ez. Ja, paperak ez zizute mango eta ja. Eta hori ez da posible. Ez da posible esatea ez, hola hain argiki sistema bati. Eta ordan, zera ba, bortitza da momentu hori, eta segituko da jendarme bat, dena emakume bat, eta gizon hori, genero filmak bezala, pixkat, eta hori da aitzaki bat edo bizkarrezur bat kontatzeko giro bat, eta lagunek zeiten dute lagun talde hori nun pixkat jarenik lana galtzearekin bat bere ardatzak galdu dituen, ba zein hori dute hortik aurrera gauzak eraman aldi zeiteko. Eta aukeratzen duten bidea zein izango da gauzak baretu, lasaitu, edo horiek ere joan orbitean, eta zer nahikerian erori, askatasun baten espresio bat bezala, baita ze alternatiba gelditzen da gaur egun langilego munduan gauzak askatzeko, kesadura askatzeko, agabasuek utzitako kesadura askatzeko. Eta kasik, firma honek, proposatzen duen alternatiba politikoa da zer nahikeria. Egin zer nahi, arau ez kanpo joan. Eta hortik doazte pertsonaia, horrek dituen ondorio eta sasi ondorio guztiekin. Eta hain justu, Emmanuel Macron, Frantziako presidentaren esaldi bat da aipatua filmean, zein zehazki? No, it's not about French people, it's about stupid people. Oso fuerte izan da, esaldi hori atera zuen Air France-en izan zelarik iskanbilak duela bi urte terdi. Air France da Frantziako hegaldi kompainia nazionala. Zena nazionala, privatizatu izan dena, eta nuke plantxozala handi bat, jende asko kanporatu dituzten. Eta kanporatze horretan, momentu horretan, sindikatuko batzu erotu ziren, eta biluztu zituzten negoziatzea etorri zirenak, baina atoga urratu zieten. Urratu, eta ateratzen biluzik, eskapatzen, eta hori. Bezen, ez zen kalkulatua, ez zen estrategia politiko bat, zen monumentu batan, ja aski. Eta horren, Emmanuel Macron, garaian ministroa zen, ekonomia ministroa, joan zen estatu bat utzara, eta esan zuen esaldi hori. Eta guretzat da pixkat Marine Le Penen einekoa esaldi hori. Hauek dira frantzesak, hauek ez dira frantzesak. Eta sentitzen da, nortasun ezestatze bat, langilego munduan esatea, kanporatzen zaituztegu lanetik, beraz, zuen nortasun soziala ezestatzen dugu, eta bilakatzen zarete, preslako ezela baliatzen zaituztegu, behar zaituztegunean, eta bestetan ez.
hori oso violenta da, oso bortitza da. Eta orduan, munduan agertu ziren ba, atoga ugatu zutenak, alkandura ugatu zutenak, horiek ziren bortitza, eta nik uste dute Emmanuel Macron askoz bortitzako izan dira gara jortan. Filmaren generoari dagokionez, bueno, zinemagile batek definitu du filma western sozial alternatibo bezala, eta ez dakit pozik zabeten definizio honekin. Bai, zeren ez da kategoria bakar batean sartzen eta hori nahi genuen ere, zeren gai sozial batetik abiatzen gira, baina gero genero filma batean nibaite gira, eta hala guk olako filma bat egin nahi genuen, eko koloretsua, eta ez bakarrik etiketa bat euki baizik, baina hola, ukaitea ba, umore tokeak, gai nahiko gogor batekin, eta egin dugu modu hartan, uste dut. Ulergarriago esateko gure ikusentzulei eta animatzeko filma ikusetaten, tragikomedia bat dela bai esan dezakegu, ezta? Bai, gero ez dakit nola esan, da gure izarearekin oso lotua ni antzerkitik nator, eta antzerkian aspaldian umorea, tragedia nahazten da, eta gero egiteko modleetan ere, eta uste dut gure espiritua eta azken filan gure kultura gertzen dela maila hortan, umorea, ez du kentzen seriostasuna. Edo ez da Espainiak telebistan bezala esateko hola aski gordinkin, nun baten kategorizatu dira, nun baten umorea eta oso kutrea, eta gero edo oso gauza seriosa, oso intelektuala, frantzian ere badauria, eta nik uste dut artea horrez gain duala. Horrez gain duala eta bizitik asko zurbiloagoa dela, eta bizia asko zere absurduago, barrikarriago, tragikoago dela, edo zein obra baino. Beraz, hortarik behar du, bai humoretik, bai tragediatik, bai absurdotik, hori da, alakoak gertatzen dira eta guk filmatu dugu leku batean, eta han filman kontatzen ditugun guztiak gertatu dira. Eta fikzio bat da, denak gertatu dira. Orduan, ez dakit nola esan, hortik joan behar da, uste dut hasteko, eta gure nortasuna, gure berezitasuna, hortik joango da. Ez dugu klasifikaziotik, ez dugu behar. Baituko gauza kontatzeko, gero klasifikazioa etorriko da bakoitzak esan gure, eta horren bat asmatua izan da hor, zinegile batak asmatu duri. Eta zuek eroak zarete, hainbeste zinea egiteko moldeak nahaztea, molde hain asumituan, eta horren eman dio definizio bat niretzat, hau da, hola. Eta guztan gu, ongi zaigu, behira oso polita. Aipatu duzu antzerki mundutik zatu zela eta jakina ikusi zaituztegulako eta zuen lanak ere, bueno, hemen Hego Euskal Herrian ere iritsi eta dastatu ditugulako. Baina noski, antzerkia gauza bat da, zinema, bueno, beste gauza bat da, baina ez dakit lotura hori zuek ere egitea lortu duzuen, zeren zinemak duena, ba, mugatzen zaitu, moztu behar direlako, ez da antzerkia bezala dena jarraia dela eta horrez dago atzera bueltarik. Baina ez dakit nolakoa izan den transizio hori bereziki zuretzako hori ez, antzerki mundutikan zinema honetara. Gero historioak dira. Novela, zinea, antzerkia, eta hori da, basea, gero filmatzen da alden bezala, alden noberen, gero filma on bat egiteko, berda, imizik historio on bat. Hori da, edo antzerki on bat, edo novela on bat, gauza berdinara, hori da den lotura. Gero nik uste dut, arteak ez direla hain bereziak eta artean historioan, artean berezketa oso berria dela. Lehen, aizaten zen, artea eta barrenan bazen musika, antzerkia, dantza, arte plastikoa, dena zen bat. Eta artearen historioan, askoz demoraz gehiago. Eta pixkanaka, industrializazioarekin bat, maitean askoz bereizitu dira. Gero, batetik bestera, ez da berdin, ez da medio berdina, ez da berdin kontatzen, forma ez berdina da, eta egin duguna, oso simpela, joan gira ikustera jendea, bazaekin ahongi egiten hori, eniautak gero badu gaitasuna ahondi bat maila hortan, eta berazen zine ikuspuntutik egiten zuen, nik behiratzen nuen historiopuntutik. Zer gertatzena pertsonaien artean, nola, zer da kontatzen duguna, eta ni hortaz arduratzen nintzen. Eta inauteak esaten zuen, ez, baina nola ikusten da. Eta hola, gure lana osongi zatikatua zen, etzen konkurentziari gure artean, bakoitzak bazikin egiten zuen osongi, eta gero deitutugu zinegile, oso handiak, amesgarria dira, eta esan dute, bale, etortzen naiz eta hitz egiten dugu, begiratzen dut, lagundu gaituzte, eta muntaketan berdin izan da, musikan berdin izan da. Egin guztietan, unkoan ditugu, laguntza baino gehiago izan da jende bat, gu laguntzen, pixkat sartzen mundu batean, leiotik.
Nolako izan da, nahi, honetan lan egitea berarekin, nola moldatu zarete, azken batean ere, bueno, lanketa bat egoten da bete atzetikan, bueno, bai. Eta nolakoa... Jadanik lan egin genuen, bai, hori da. Piskat, haien altzez lanetan. Hori da. Lehen guztua gira, beraz beti danik ezagutzen gira, noski. Hori ona eta txarra izan daiteke. Hori da, hori da. Asko zagagoa da gainera, beraz. Nien naiz pixkat auja hor. Baina ez, biziki ongi eraman dugu bai, nik uste. Bai, ez da izan, ez... Ez... Naturalki egin da, azkenean. Etorri zait gidoiarekin, berala gustatu zait historia. Eta gero ez, nahiko modu berean ikusten genuen proiektu hori, eta bai, ongi... Eta beldurri gabe aurrera, egin zenuten. Bai, eta? Bai. Eta begira, Donostiako zinemaldira iritsi zarete. Hori galetu behar izun zuri, bai, alakorik ere espero zenuten, zer noski, lan bat egiterakoan, aipatu zu, sortzea gauza bat da, eta gerora, nora iristen den, ez zaigu akaso horren bezta esola, baina guk sortu nahi dugu. Bai, iritsi zarete, eta ze impresio? Ba, garaipen bat da, bai, guretzat, zeren ikusiz nola sortu den, proiektu hori ikusiz ze zaitasunuk handitugun, arere. Bai, garaipen bada hemen izaita. Eta horrela hartzen dugu, opari bat bezala, eta gozatzen dugu. Hori alde duen zuzure ere bai, Simon, izan ere hori ez. Donostiako zinemaldea, ba, bueno, ematen dizu nola baiteko jartzuna, ematen dizu zabaltze hori, eta hemen zaudete alako historio gordin batekin, kusita nola sortu zenuten eta zein helbururekin, eta begira, hemen zaudete orain aurkezten gurekin eta baita ere beste Davide askorekin. Bai, eta hemendik aurrera dagoen guztia oparitzat hartzen dugu. Hori da, guko hartzen dugu, segitzen gira filma hondien baiten guretzat merezi duen oi hartzen bat, edo aukera bat publiko hori publikoak ikustezan, ofni hori, eta bainan gero, ukaiteko posibilitatea ere gauzak ere ikitzeko etorkizunean, beste sekuntza batzu egiteko, edo tresna batzu sortzeko, beste batzuek ere erabilditzen ditzaten gure tresnak nik hori egin nuen antzerkirekin, sortuz fabrika handi bat, hori iparaldean, Luzon, eta beste ekonomia molde bat asmatzeko. Ez du esan diru geragorekin, baina beste molde batean kudeatua, lanketa beste molde batean kudeatua, eta horretan ari gira pentsatzen ere, ba, guk ere gure, bai gure ekonomia, bai gure ildo artistikoa, ba, markatzeko. Eta zure ustez, bueno, ona iritsi izanak, laguntzen dizue aurrera begira Ipar Euskal Herritikan zinemagintzari loturik halako proiektu gehiago garatzeko alegia. Ematen dizu indar hori berez baduzue, baina gehiago animatzen zaituz esatea bat begira. Emaiten aldu zelegitasun bat. Hori da. Ofizialki, emaiten aldu bidea jogatzeko posibilitate bat. Zer hori da kate bat, jaialdi bat, kate bat ekonomia guztian. Eta baditu hainbat giltza. Odan guk ez dazkigu zein diren giltzak, zer jirik etzen dute, noiz nola, baina hori ikasten ari gira. Eta emaiten dugu posibilitatea, gure ofizioa, ezen gure ofizioak asko dira, eta ba, gutxienez parte hori, gero ondotik dauen guztia, ba, ikasteko, garatzeko, eta bideak jogatzeko. Proiektu berririk duzue, ez dakit bakarka edo binaka apalean gorderik, Elgarrekin beti bai, baitugu hor. Berriak datoz. Piskat izkutatutak hor, edo buruan ditugu. Kontzentratuko gira zen hor, ez dugu oraindik atera azkenean filma hori, eta gure auja da, beraz, eraman behar dugu... Zaindu pixka bat. Horea, zaindu behar dugu bai, pixka. Beraz bai, apalean bai duzu proiektu berriak, eta horrek esan nahi du aurrerantzean ere, saiakera berriak etorreko direla. Dudarik gabe. Deko, tematuak gira, egoskorrak gira, eta gure familia bat dugula, hemen kopeta nahiko zabala da, eta juteko, bideak jogatzeko. Bukatze aldera, noski, zinemaldian zaudete, aurkezten, erakusten ere bai zuen filma. Ez dakit izango duzuen aukera bestelako filmak ikusteko, pentsatu duzuen bueno, tarte hartzea zinemaz ere gozatzeko bestera batera. Izango duzuen denbora? Hartuko dugu, hartu behar da. Eta ulertzeko ere zer den, nun kokatzen giren, hori da jaialdi baten zera poza da, ere deitzen dira konkurentzia zentzu noblean, edo etimologikoan egon eta elkarrekin korrika egin, eta ikasten dugu ba, beste batzuekin korrika egiten, eta badira batzuk oso handiak dira, hitz jokoak egin gabe, eta ongu txiki-txikiak, eta ikasten dugu korrika egiten, hortan, eta baina pozez, ez dakit nozat. Opari bat bezala eta horan ikustea pelikula batzu eta begiratzen ditugu pelikulak edo filmak aurbegi batzuekin.
gira, hori dela, hemen nago, hemen dira, eta ongi pasatzen da, eta nahi dugu arintasun eta laitasun honekin eraman gauza. Ba, alaxe utziko zaituztegu, eta gozatzeko bide horretan, maineot, bai Simun, zorte hon, zorionak, hemen izateagatik, eta ea, bueno, atozen egunetan ere zinemaz gozatzearekin batera, filmak beste oihartzun eta beste bide batzuk ere egiten dituen. Ea ba, ea ba.